Hona hemen, etorkizunera begira dauden hiri baten eta bere portuaren istorioa. Etorkizun jasangarri batera begira, konektatua eta mundura zabalik. Etengabe egokitzen eta munduarekin konektatuta hazten ari den portuaren istorioa. Bilbo, Europako Arku Atlantikoko portu nagusietako bata, munduko 900 porturekin baino gehiagorekin konektatzeko lotunea. Portua etengabe ari da moldatzen eta hazten, inbertsio publikoei eta pribatuei esker gure potentzial logistiko eta industrial handiari erantzuteko. Liderrak gara konexio intermodaletan eta protagonistak Europa barneko garraio sarean. Autobide sarearekin dugun konexio bikainak, gure tren zerbitzu erregularrek eta gure lehorreko portuen sare zabalak portu estrategiko bihurtzen gaituzte korridore intermodalak garatzeko. Orotariko salgaiak munduko edozein lekutara, horrela ulertzen dugu bezeroentzako zerbitzua. Edukiontziak. Salgai arruntak eta bereziak. Ferriak eta rorroak. Solteko salgai solidoen terminalak. Solteko salgai likidoak. Gure energia jaba. Orotariko bezeroen eta salgaien beharrei erantzuteko zerbitzu guztiak eskaintzen ditugu. Gure gaitasuna eta malgutasuna, kalitatearekiko konpromisoa eta ondo egindako lanagatiko grina edozein enpresaren beharretara egokitzen dira. Gure portuak beso zabalik hartzen ditu mundu osoko bidaiariak, Getxoko kirol portuaren eta hondartzaren ondoan dauden gure gurutzaontzien bi terminalak helmugarik onenak ezagutzeko sarbideak dira. Gure portuaren historia etengabeko aldakuntzarena eta hazkunde jasangarriarena da. Bilboko portua gero eta konektatuago dagoen munduaren beharretara egokitzen da. Azalera berriak, merkataritza instalazio berriak, portu jarduera berriak. Konpromiso handia dugu berrikuntzarekin eta digitalizazioarekin. Enpresak konektatzen ditugu, haien eguneroko eragiketa prozesuak sinpletzeko eta hobetzeko. Aitzindariak eta liderrak gara ingurumen kudeaketan. Trantsizio energetikoan eta hidrogeno berdean. Eta deskarbonizazioan, gure moilak energia berriztagarriekin elektrifikatu eta horrela CO2 isurpenak murriztu baititugu. Hauxe da gauzak egiteko gure modua, gure izaera. Horrelakoak gara, horrelakoak izan ginen eta horrelakoak izango gara. Ongi etorri Bilboko portura.